Kaixo, tutorial honetan ikusiko dugu nola partekatu ditzakegun gure Zinbrako egutegiak eta batik bat nola ikus ditzakegun gurekin partekatutako egutegiak. Bai. Orduan, aurreko bideo baten aipatu bezala, ikustezue Zinbrako egutegi sail honetan nire egutegia ez ezik, posible dela eukitzea hainbat egutegi. Batzuk nik sortutakoak, hau adibidez egutegia sistemak sortu dit automatikoki, eta nahiko banu eozin nik sortutako eozin egutegi posible dut agenda hoi partekatzea eozin usuarioekin, erabiltzaileekin. Hemen jarriko nuke ikastetxeko erabiltzaile hoi, eta jarriko nuke bere ze baimenakin, ikusle gisa edo kudeatzaile gisa edo nola nahi deten beak ikustea. Adibidez, sor dezaket bat egutegi bat alorreako, informatika alorra edo, adibidez alorburuk, eta partekatu informatika.alorra @jesustorsaldia.lh.eus taldearekin. Baina, guk sortze iterotatik aparte, importantea da nik hemen ikusializatea sistemak orokorren guretzako sortzen dituenak. Adibidez, hemen inguruko gurpil txiki honetan klikatze bali madeu, bilatu partekatutako elementuak honetan emate bali madeu, ateratze zaizkit hasteko ikastetxeko espazioen zerrenda. Hau da, okupatu ditzakedan espazioen zerrenda. Imaginatu bezazue, kukua bilera gela askotan erabiltzetela edo erabiltze deula, orduan, ikusi nahi detoi hemen ezkerretako zazute bentan, orduan klikatukot, gehitukot, eta hemendik aurrea kukua gelako egutegi baitare ikusiko nuke. Ikustezu hemen kasu honetan, hasteko itxura jarrizkioz, egin txukunago ikustea, kenduko nire egutegia. Eta horra zaltzeizkit kukua gelaren okupazioa. Posible da baita ere gero nahi zen ezkioz ezabatzea. Ez dut borratzen espazioi. Baizik eta egitena da nik ez dutela ikusten, nire egutegitan ez dutela ikusten agenda. Baina hau ez ezik importantea da baita ere sistemak, eta dioni, hemen bera jarraitza bali mazue, badao erabiltzaile bat, erabiltzaile berezi bat, egutegi sortzailea izenekoa. Hemen daukizue egutegi sortzailea, eta hemen daukezue, adibidez, lehenengo mailako egutegia, bigarren mailako egutegia, lehendiken ikustitut ez dut gehituko, baina, adibidez nik mikroinformatika sistema zikloen emate balimat, edo bertako tutoreak balima naiz eta tutore gisa edukioi, hau da, ordutegioi, egutegioi sortu behar balimaet, ezinbestekoa da, hau eta hau klikatzea, gehituko nuke, eta hemen azaltze zaizkit bi egutegioek. Ikuste zuen bezala, irakasle batzuk, tutore batzuk, hasi dieia gelako ordutegie sartzen. Beraz ikustezue, aukera asko emateitula, Zinbrak agendak partekatzeko eta besteak gukinen partekatutakok ikusi ahal izateko.